Jaitsiko altzara? Baloa, ja prest nago. Bale. Ona, hori zugarria. Kaixo. Emakumeak beti berandu, Haze txori buruzaren. Isildu zaite, isildu. Eska guztiak lamankaz berdinak dira. Bai. Base jokalari hona da. Joan gaitezen diskotekara, berando egingo zaigu bestea. Guazen. Zenbat lagun zenbat gauz. Hane lagun musikatu naute. Hori zirezua da, beti bozkatu zaterako. Benetan ezin ditu zinetzi. Benetako lagun baten mina joango nahi. Laguntza eskatu eran. Ez, iraki, barkatu, ez zuen hori zartai. Iraki panean zaretu gara eta ez nago ondo. Osta, sola, badakizu, ezin zarela hemen bakarrik gelditu. Bueno, guazen leku pribatu batera. Ez dago horretaratzen hori. Ez esan dautakin egin, venga, guazen. Askatuta nago zuta! Ez dutzu, bikote batek egin behar dituen gauzak egiten. Ez dut, gure harremanekin jarraitu nahi. Esan, Jakiteko etxera noa, ez nago oso ondo. ondo da, zerbait nahi baduzu esan. Nahi duzu etxerako bidean deiarekin jarraitzea? Bai, eskerrik asko Josu. Josu, aldean ez da horrela baina, mutu bateri oso gara okiratzea. Betututa nago. Zure bilanoa oraintxe bertan, bitartean hurbildu paseora. Zer da, Josu? Aritz, mesedez, zaindu irati minutu pare batez. Gauza bat egin behar du. Minutu pare batean bueltatuko naiz. Eskatu, telegongo nahi. Bai, etxea eramango zaitut eta orain bakarrik ez zauderako mutil hori aldenduko da. Eskerrik asko Josu, lagun berena zara.